Eure aizpe ezaien ik txikia, zergatik etxean ez dagoen ogiri, ezaien ogia erosten dela, baina ez apirilik edo hire aitaren honra. Zetazko bosa erretenaren ondoko murmurio kantaria, azal zaien nola bizi diren existitzen dute. Milaka esperantzarik gabeko gizon doilo, diruak amiltzen narauena. Baina egunak etorri behar din agian bihar, eta orduan libertateak neska panpoxa soparekin kantatuko dizue euskaraz, eta Gernikako arbolak oilari testaturik gauri nork ezagutzen ez duen ilotzori. Gaineko adar eragino beteko dun frutu. Eure aizpe ezaien ik txikia, zergatik etxean ez dagoen ogiri, ezaien ogia erosten dela, baina ez apirilik edo hire aitaren honra.